Y para lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera ongi etorri total Warhammer ironetara eta ongi etorri Mirror of Madnessen azken horreko bataiara. Kasu honetan izango da hartza honen kontra, beraz izango da kaosaren kontra ea zer moduz moldatzen garen. Izatez bataia hau da alik eta gehien irauteko lortzen zoaz puntu ezberdinak eta puntu zehaz batzuetara heltzen bazara gero pariak ematen dizkizute eta eta azkenean garaitzen zaituzte denbora guztian portaletatik unitateak ateratzen hasten direlako. Eta beraz, aurrera goaz. Eta supatzen zeltazio negotzen dela pizkanaka. Hori bai, gu beti armada berdina daukagu. Vale. Barbaro, kaos gerlariak eta kaosaren maldizioa da daukatenak. Ultimate darkness awaits you, challenger. Since manifests this ancient altar of chaos, so renowned on the mortal plane. An insurmountable battle this may be, but far from a futile endeavor. For this beacon of power grants great abilities. Wield them and prove yourself. Vale. Duguna izango da Kainerik ez daukaten bitartean txartu ere ez gara. Ibiliko zuek ez dago franko honetan hauek babestearren hau eta atzerago hau jarri dezakegu. Hemen tire egin dezala nahi duen tokira zaldiak utzeko ditugu. Tek aldea bada espada eta zentzen garlari hauek apur bat atzerago. Zu hastia hemen eta zu joan lurrera. Baina ez daukagu zuzko bala normalik. Nagien atxeko agarrapatuko ditu.
Zuek horra. Horiek horran, eta zuek zazten. Zuek etorri hona. Ez! Zuek horra. Hoi jarraintzen diapur bat. Zuek joan horra. Zuaren hil zaigu. Oso ondo. Repositioning. For destruction. Evisceration.
Zuek horra, zuek jarraitu. Sent by chaos. Bring food. Place of conquest. Spreading ruin. I will raise it. Fall back! Horra. Supreme demon! Chaos Knights of Zinch! Zuek. Send the champion of chaos! Eliminate them! I will conquer! Instruments of deception! Vale, utzi. Claro, hau ez da zentzeko. Chaos Knights! Eviscerate them! My minions betray me! Reclaim it! Some people can now. Chains to darkness! They die! Dark for burn! The schemer's servants! Harvest their souls! Next target!
Bueno, Zilarrezko gaintza lortu dugu. Vale, utzi. Atzetik esan beharko lukete minazko. Walking God. Agents of change, disorder calls. Eradicate these puppets. Neutralize them! Within my power! Place of conquest! Send the champion of chaos! Back! Fall back! Glorious annihilation! At once!
Bueno, bizkanaka. Baina hartuko dugu, bueno. Hartuko dira, baina eta hartan zatu eta zer leik eta min gehiago. Egiten. Bueno. Beno lagunok hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago, agur.